nik azpimarratuko nituzke hiru elementu dela. Lehenengoa, eta luze hitz egin du horren inguruan, dela konfliktoa. Hau da, normalean horrelako prozesuak pizten direnean, edo sortzen direnean, beti dago konflikto bat. Orduan egon gara hitz egiten, nola kudeatzen den konflikto, edo kudeatu baino, nola ulertzen dugu edo nola onartzen dugu konflikto hori badagola eta agian inkluso dela ona aurrera egiteko. Konflikto hori horrek egiten duena da, pizkat pausoak emotea eta onartzea konfliktara izan aldela motore ere, bai. Beti daude bi behar edo bi ikuspuntu eta hori dela bat. Bigarrena, eta hitz egin dugu da, utzi egitea, badaudela ja esperientziak eta pizka jartzea horretare bai horretan, gure jendartean eta Euskal Herrian badaudela esperientzia komunitarioak, orduan existitzen direla, eta badaude esperientzia berriak ere oso potenteak direnak, orduan, ustea ere bai, hori garatzea pizka beldur barik, eta hirugarren elementua edo kontzeptua hain zuzen izango zen igual ausardia. Hau da, teknikoki beti daukagu beldur bat, horrelako proiektu esperimentalak edo nun espazioa ez dagoela oso ondo definituta, komunala dena eta horrela, hori nola arautzen den, nola egiten den hitzarmen bat, nola kudeatzen den, eta bota da, batzutan ere ausartak izan behar garela eta pizkat esperimentatu egiten dira.